Arrasateko jaiak. Arrasate herri langilea da, jakindakiena ondo pasatzen eta tradizioak gordetzen. Bere herri nortasuna erakusgarri dira, elkarrekin bizitakoaren eta elkarrekin bizitzeko nahiaren emaitza. Herriaren parte hartzea, musika, dantzak, gastronomia, hamaika kultura adierazpide, eta era guztietako ekitaldiak guztientzat kaleetan egiten diren ospakizunetan. Jai nagusiak dira San Juanak, eta bereziak dira ospatzen diren egunetan ospatzen direlako, eta egoten den jai giroagatik. Jaien lehen eguneko, bezperako ekitaldiak, jendetsuak izan ohi dira. Ekitaldi guztien artetik errementari dantza nabarmentzen da. San Juan bezperarako propio sorturiko musika eta dantza, oso errotuta herrian. Musika taldeek, dantzariek eta konpartsak, alde zaharreko kaleetan zehar zabaltzen dute ikuskizuna, melodia zoragarri eta berezi horren erritmoan, herrian giro ezin hobea sortzen dute. Herriko plazan, alkateak San Juan suaren inguruan dantzatzen du. Hortik aparte, makala jasotzea, zaindariaren ohoretan egin ohi den salbea, 50 urte baino gehiago duen danborra da, 100 mahaikide batzen duen dragoiana, eta beste hainbat ekitaldi herriko kale, parke eta txokoetan. Parte hartze handia duen beste jai bat, Santamasak. Duela 100 urtetik ona, jai hau abenduaren 22an ospatzen da. Baserrietako produktuak dira egun horretako protagonista nagusiak. Eta produktu horien inguruan hainbat lehiaketa izaten dugu. Barazki, fruta, abere lehiaketak. Herritar askok baserritar jantzita parte hartzen dute. Jai giroan kaleko musikaz, herri kirolez, edo eta artizautza edo ganadu erakusketez gozatzeko. Herri bazkari jendetsu batek, bertsolari saioak, eta kaleko jai giro apartak osatzen dute egun berezi hori. Berriagoa izan arren, jendetsua da Maritxu Kajoi jaia. 1967 urtean hasi zenetik, urriko lehen ostiralean ospatzen da txikiteroen omenezko jai hau. Jaiaren zaindaria, Errosariako Ama Birjina, herrian Maritxu Kajoi, jaiaren muina. Dotore janztea da jai egunaren berezitasuna, milaka lagun erakartzen duena. Herrian, giro berezia dago, eta hori hala da, egun bakar batean ospatzen delako. Baina Arrasateko jaiak eta ohiturak ez dira hor bukatzen. Aipatzekoak dira auzoetako eta kaleetako jaiak. Horietan ere, arrasatearrak lagun giroan, mahai inguruan, dantzan, elkartzen baitira. Xarma berezia du Santageda bezperak. Santa esken aritzen dira koruak, herriko auzo, baserri eta kaleetan zehar kopla kantari, dirua eta elikagaiak batzeko gizarte helburuetarako. San Nikolas eguna ere, abenduaren 6an, egun gogoangarria da batez ere txikientzat. San Nikolas kantatzerakoan, bolo-boloan jasotzen dituzte balkoi eta leioetatik botatzen dizkieten goxoki, intxaur, gaztaina edo eta txampona. Urte osoan banatuta, jai eta ohiturok argi asko erakusten dute zer nolakoa den Arrasate herria, jakindakiena aldiberean lana eta umore ona eta herriaren partaidetza uztartzen, bere izaera simbolizatzen duten ekintzen bidez.